Eta bira osorako dekoguzan apustuak. Lehenik eta behin, gune berdea eta sabugunea. Sabugunea lehen pizkat katxonduen ibiligaz, txintxaunak diez berez, baina euskara jatorrien antza sabu esaten da, jatortasun hori jarraituko. Kontu honek da, eta hor lehenengoko puntuen jartzen da, Durangoko lursailean, erderaz esaten dena suelo urbano konsolidado horretan, berez edifikaute dauen gune horretan, 10% inguru dela lorategiak eta parkentzako. Gero ariketa mental txiki bat eginez Durangar guztizok ikuste dugu benetan Durangok ez daukela olako gune berde erabilgarrerik. Eta hori da geure apustuetako bat. Gune berde hori izango zen, hortze be jartzen dut, gune berde erabilgarri bat. Hau da, ez daitela izan postal bat eiteko parke baizik eta erabiltzeko. Beste hiri askotan eta beste toki askotan dauen moduko parke bat. Hau da, belarrien hartu eta belarrien esertzeko. Benetan erabilgarritasun soziala aukiteko eta pizkat lehen aipatu dugun tabiraren izakera horrekin jarraitzeko. Beste, zati honen bigarren parti izango zen sabugune hori, hau da, txintxaunak eta ikusten duguna da Durangok be horretan gabiziz edukola eta ez da lehenengoko aldize, adibidez irigintza batzorde baten, holako planteamenduik urtetzen dena. Horrezetik, ikusten duguna da, berdegune horretan oso egokia izango zela txintxaun gune bat eikie, sabu gune bat eikie, handisa, zabala, hauze be erabilgarriza, beste izakera horrekin jarraitzeko, eta agian ezberdin egiten dauen edo gune honek edukon ezberdin txasuna izango zela, beharrezko ikusten dugu gule txintxaun gune hori ez talita izetie. Hau da, Durangok berez txintxaunak eta badukoz, toki konkreto batzuetan, baina beti eguzkizan menpe dau. Eta Euskal Herrizan bakiu eguzkiza lantzien behin agertzen dena, eta adibidez neguan txintxaunak edo umiek bronka hartzen da betzera juterako bustitxe, edo ez da bez erabiltzen. Eta horrek be baliatuko zauen parkien neguan be erabiltzia. Jendie pasion jutie eta biraraino, txintxaunetan ibiltzeko etxeko txikisenak, eta horrek be pasion ibiltzeko, da pizkat urte osorako bizize eukin dezan gune hori. Lehen aipatu izan duten moduan, gune parke bat, gune berde bat ez dela zertan postal bakarri, postaletarako edo udaleko anuari zuen agertzeko zera bat izan behar, gauza erabilgarri bat izan bida, gauza sozial bat, eta herri izaera be bultzatuko dauena. Herritarrak geure hartien ezagutzeko erraminta bat be izan bida, eta hori da baitxere parke honen edo berde gune honen funtzetako bat. Eta gure Durango aldea maite dugulako, Durango maite dugulakoren bigarren apustue izango zen kirolene eta kirol azpiegiturak. Hau da, kirolene, ez dakit ezagutzen duzuen, da Euskal Herrizan, autonomi erkidegoan dauen kirol zertifikazioak edo kirol tituluak emoten dauzen hezkuntza instituto bakarra. Bakarra da, ez bakarrik Euskal Herrizan, hemetik penintzulan goiko partien be askorik ez dauz, ziorre ziotzu dut esan, baina uste dut beste bat be ez dauela, eta berez bildu gara kiroleneko arduradunekin, eta euren proiektua entzunde eta euren baldintzak entzunde konturatu gaz, Durangorako referentzialtasuna irabaziko zeuen baldin eta kirolene berton sartzen baldin bada. Zehaitik, baduko zelako hitzarmenak sinatute Andorrako gobernuarekin, Bartzelanatik deitzen dabe hitzaldizek emoteko euren proiektua saltzeko, Madriletik baitere, berez proiektu oso interesantie da, oso erabilpen sozialeko gaina, ez bakarrik titulazioak, baizik eta eurek sortzen dabezan azpiegiturak eta eurek eukiko dabezen laborategizek eta herria zabaltzeko, herria erabiltzeko zabalik ongo zen, da pizkat izakera soziala be
eukiko zegoen bat. Askotan pentsatzen da, kiroletako olako azpiegiturak dizela eliteko kirolarientzako, eta honen proiektua guztiz kontrakue da. Da zera sozialago bat, zera irekiago bat, bai titulazioak emoten dabez, baina alan dabe zerbitzu bat emango txie herrizei. Referentzialtasun horretaz aparter, kontunak edio soliek Euskal Herrirako referentzialtasuna izango zala, baizik eta referentzialtasun internazionala, esauten moduen Madriletik, Bartzelonatik eta Andorratik jendi etorten jakolako, kontunak edio da, 1000 ikasle inguru moituko dauzela kirolene baldin eta gaur egundeko zen instalazioek hobetzen dien. Hau segura dago esan, beste 1000 ikasle eukiko ginu zala Durangon, ez soilik agian beste zentroik deki esan monduen eskualdeko ikasleik, baizik eta kanpotik be etorriko ziren, eta horrek bigarren negozio ostalaritzako eta Durangorako etekin ekonomikue bekarriko zaben, ez zilako soilik hona etorriko klasi emon eta ospa euren etxera, baizik eta inguruen be jarri beharko ziren, beste eta birako ostalaritzako bultzada bat izango zen, eta baita Durango osorako ostalaritzarako. Esan duten moduen, puntako kirol zentrua izango da, puntako teknologiekin erabiliko diez, puntako laborategi zebe eukiko dabe, baina izakera sozialago izango da. Ez da egongo murriztuta bestelako kirolarientzako, baizik eta edozein eurekalan esan da, edozein mendizale gurdabena jakin fondu ezelako deukon, hango laborategi zebe erabili laikela. Berez, puntako kirolarientzako zentro pila bat dau Euskal Herrian, eta honek gurdabena da herriratu kirolaren mundua baitera.